Izakia pizka bat flexiblea bada mentalki, posible duela gauzak sortzea, ez? Eta gu saiatu ginen folio zuri hori pizka bat doblatzen eta objektu bat bilatzen, ez? Eta papiroflexia artea hori izango litzake, eta gure kasuan horri zuri horretatik etara dugu ikuskizun bat. Papiroflexia, musika, breakdanza, interaktibitatea eta multimedia uztartuta sortu zen papiroflexia ikuskizuna 2009an Logela Multimedia Elorrioko taldearen eskutik. Logelaren ideia Circle of Trust breakdance taldearen eszenaratzearekin ikuskizun benetan dotorea, indartsua eta bizia da ikuslearentzat. Klonk ikuskizunarekin elkartu ginen Adictos breakdance taldearekin eta koizpen hori egin genuen. Eta gehien nukleoa zen Bartzelona eta Zaragozaren artekoa, ez? Bigarren lan honetara lan egiterako orduan breakdance abia puntua edukita, Adictos taldetik egon zen banaketa bat eta sortu zen Circle of Trust Zaragozako bersioa, ez? Eta talde honek hasi zen pizka bat estatu mailan topatzen beste dantzari batzuk eta sortu dute konpainia bat oso potentea estatu mailan, dauka jendea Zaragoza, Salamanca eta Madrileko jendea. Eta egia esan, elkar ezagutzen ginen aspalditik eta kolaborazio hau sortu zen aspalditik, ez? Eta lehen komentatu dugun moduan, elkar ezagutzen garela ondo, konfiantza dagoela eta ezagutzen garela lan egiteko orduan, ez?
dantzari dagokionez ikusten da eboluzio bat eduki dutela, saiatzen dira pausu berriak asmatzen, akrobazia berriak egiten eta interesgarria izan da elkarketa hau. 2001 urtean Non de Monterrek ateratzen zuen musika CD bat, eta gabiltzan beste Elorrioko beste jende bat lantzen audiovisualak eta wepak eta CD-ROM interaktiboak eta horrela, Elorrizo eta Durango inguruan. Eta eurek CD bat disko batera behar zuten, da guk paraleloki lan batzuk geneukan eta bildu ginen eta atera ginen CD-ROM bat. Eta hor konturatu ginen posibilitate asko eukala musika eta audiovisualaren nasketa eta interaktibidadearen nasketa, ez? Hori soporte digital batean. Eta ero luzatzen joan ginen pizka bat txiklea eta saiatu ginen CD horretan zegoena estena toki batera pasatzen, ez? Eta oso ondo funtzionatu zuen eta pizka bat hor zabaldu zan pizka bat gure jarrera edo gure burua, ez? Sasoi hartan, gebiltzan hip-hop mugimenduarekin oso lotuta lanean gebiltzan, ze grafitiak egiten genuen, da musikare gustatzen zitzaigun da horrela, eta konturatu ginen breakdance dantza potentzialki oso bistosoa zela, ez? Eta lan egiteko egokiagian gure formatu audiovisualekin, ez? Eta horreaz batera horri zen gure beste ekoizpen bat Sala Klonk ikuskizuna, eta hor esan gerezake hor ustartu genuela pizka bat estenatokian breakdanza, irudiak, musika zuk esan duzu moduan saiatzen gara guk sortzen musika guztia. Eta hor urrengo pausuan logela mugatu zen bi musikari eta bi bideo sortzaile edo interaktibidadean geunden jende bat, ez? Eta esan genezake hor sortu zala logelako taldea, ez? Klonk ikuskizuna egiterako orduan. Gure kolaborazioak hainbat dira, ez? Gehien bat ideia bat planteatzen dugunean, esaten dugu, zer garatu behar dugu, ez? Eta ze jende ezagutzen dugu, oso importantea da jendea ezagutza eta nola funtzionatzen duen ikustea, ez? Eta benetan, konexio bat badago talde horrekin, dantza talde horrekin edo DJ batekin edo antzesle batekin, saiatzen garela lan egiten, ez? Eta normalean egoten garala guk pizka bat atzekaldean ideiak, musika audiovisuala garatzen. Eta beste batzuk izaten dira taloratzen direnak. Hor eduki ditugu ekoizpen batzuk non gu izan garen benetan pisu guzti hartu duguna eta estenatokira salto egin dugunak. Gehien bat izan dira ekoizpen musikalak eta gero bideo-jokei edo bideoak egin denbora realean, pantailarekin interaktuatuz eta hori. Baina gehienetan izaten direla kolaborazioak, ez? Eta gehien bat izaten dira kolaborazioak dantza eta hip-hop edo breakdance dantzariekin. Egiten dugunari multimedia deitzen diogu, bide desberdinak jorratzen ditugu edo garatzen ditugu, ez? Eta horietatik
medio bat bai dela tendentzia berriak, ez? Gehien bat ordenadorez egindako lanak eta hori pixka bat taularatzea, ez? Eta hasiera batean bai hauen hutsune bat, orain bai gertzen dela gauza berriak irteten ari direla, ez? Ja, azken finean 9 urte direa hasi ginenetik eta onarte, ez? Eta tendentzia berri hoiekin batera teknologia bai asko merketu da, eta horrek bai eman du aukera gu bezalako gazte batzuk teknologia hori hartzeko eta gure erara manipulatzeko, ez?